Ongi etorriak Donostiako inaurpenetako konpartsen aurkezpen ekitaldira. Aritzazue zuen eserlekuak ikuskizuna 4 minutu barru hasiko bai da. Vayan tomando asiento, la presentación de comparsas del Carnaval Donostiarra comenzará en 4 minutos.
dantzatu nahi, dantzatu guai. Bueno. Zer moduz? Ondo, otxu. Bueno, etorriak izan zaitezte Donostiako inauterietako konpartsen aurkezpen ekitaldi honetara iritsi da azkenean urte osoan zehar, zain eta ilusio eta gogo bereziarekin prestatzen dugun egun hau bizitzeko momentua. Urtarrilean egin genion duela hilabete luzeia, motorrotzeari, soldadu, sukaldari eta aurketari gisa, iriko paneak bete genituen, atzo dela gaur otxailea, azkeneko egunetaren mozorrotuko gara, eta bihar martxoa ere mozorrotzen jarraitu dugu. Técnico, azuzeneko gauzak izaten dira hauek. Y bueno, 3 meses inmensos disfrazados y volvemos a convertir Irigune en una gran sala de baile, donde poder ver y disfrutar de todas esas coreografías, de todos esos trajes que habéis preparado con mimo, con cariño, con ilusión. Y os ofreceréis un resumen de lo que vais a hacer durante los próximos días por las calles de Donostia. Gainerako deltokak hemen zortzenia pertsona daude eta Kaixo gabon, azkeneko urteotan gizan, gaurkoan ere, oitura bihurtu denean, streaming bidez, zuzenean, etxetik oso guztitzeko aukera izango dena segureznik, pantailan beste aukera horretan, zortzenia pertsonalia izango dira, eta hori Donostia San Sebastián festakeko webgunetik zuzenean ikusten ari zaren gabon, eta gozaren zartuek zuek ere. Entre micros, papeles, ahí. Y este año te pedimos, no sé si os acordáis, pero volvemos a repartir un premio. ¿Os acordáis qué premio es? Hay dudas en eso. Este año volvemos a estrenar el 6º premio al diseño del vestuario carnavalero, creado para la ocasión por Donostia San Sebastián Festa, con el patrocinio del Centro Comercial de la Vera y la colaboración de San Sebastián Shops. Y será entregado a cualquiera de las comparsas que hoy usaréis este maravilloso escenario. Eta, atzo lan genian hasiera egoterei, momojaikoan iriran bietorria emanez, eta udaletxeko pleno aretoan, inauterietako festa, elde batekin gozatuz. Zenbat dantzas nahiagas, aztekin izan genuen, y como no, todos los años no pueden faltar. No faltarán las principales actividades que se han convertido en indispensables desde este carnaval de Donostia. Las mañanitas, el traspaso de poderes con el alcalde de la ciudad, desfiles, fiesta plus 55 y etcétera. Pero tenemos un gran protagonista, o una gran protagonista por encima de todo el programa, la diosa o el dios Momo. No voy a acordar un poco, esto es aurteko Momo jainkoari ongietorria emateko usalioz, aurteko Momo jainko orkestorretik honei, agite makila pasako dion, iazko Momo jainkosa gonbidatu behar dugu estenatokira. Ilusioak izbete zuen bere gargoa 2024 urtean, eta hementxe dituzuen zuekin showai konpartsako 2024 Momo jainkosa, Noel Vidal Sastre! Eta bere segizioak irekizkazala, Joseba Herrerakoren, eta Genial
zurea. Gabon Donostia. Hoy voy a pasar este centro con orgullo. Inauteria alaitasunaren festa da. Y yo sé que bajo este mandato del nuevo mundo aún será más grandioso. Música jotzen jarrai dezala. Danza ez dadila amaitu. Y que el espíritu del carnaval viva siempre en nuestros corazones. ¡Gora Inauteria! Su andadura en los carnavales donostiarras comenzó en el año 2010 en la comparsa Chico. Sí es cierto que dentro de la temática de carnavales lleva más años, pero fuera de Donosti y siempre juntos. Siempre ha sido algo que les ha gustado mucho y como buenos carnavaleros siempre les ha gustado estar metidos en la salsa y en ello continuar. Berazilunde, Xauri Berera, el Equiñaso de Zabón, Donostia Coñante y Tacoviña, Tabaita Bostego, como Jainoa, Oreisa Fuera Aventura Esta vez seguimos,
the sisters, everybody say. Gonna bring the flame, I'll show you how. Got a question for you, better answer now. Yeah. Am I original? Yeah. Am I the only one? Yeah. Am I sexual? Yeah. Am I everything you need? You better rock your body now. Everybody, yeah. Rock your body. Txalo beroaz, 2008ko Momo Jainkoa! 2008ko Momo Jainko Santa Donostiako konpartsak, mesedez! Bagoaz, holtza ustutzen! 2008ko Momo Jainko eta 2008ko Momo Jainko sari gonbidapena eserleku ardezatela. Y recordamos Donostia San Sebastián Festa con el patrocinio del Centro Comercial Garbera y la colaboración de San Sebastián Shops. Organiza con los motivos de los carnavales 2025 el 6º premio al diseño de vestuario carnavalero. Eta zeintzuk hartzen duzuen parte sariketa honetan? Gaur, otsaiako 28 dugun honetan, gaueko 9 eta batean ilunben egiten ari garen konpartsen aurkezpen ekitaldien parte hartuko duzuen 2025ko Donostiako inauterietako konpartsa guztiek izango duzue saria lortzeko aukera. Y un jurado de lujo, como no podía ser de otra manera. Y el jurado que decidirá los 3 premios estará compuesto por Jon Insausti, Donostiako Udaleko Festa Zinegotzia. Gabon, Jon. Nuria Vegas, gerente del Centro Comercial Garbera. Buenas noches, Nuria. Nerea Rodríguez, gerente de San Sebastián Shops. Buenas noches, Nerea. Laura Chamorro, directora de San Sebastián Moda Festival. Gabon, Laura. Y Gema González, promotora cultural. Buenas noches y bienvenidos. Y suerte, que no sé si ya habéis visto algo, si estará fácil o difícil, claro. Eta sariak, 3 sari izango ditugu banatzeko, eta sari horiek izango dira Donostiako ohia aldendetan erosteko txartelak. Lehenengo saria 2000 euroko txartela, bigarrena 1000 eurokoa eta hirugarrenak ere 1000 euroko txartela. Las comparsas ganadoras las daremos a conocer una vez finalizada la presentación de comparsas en Ilunbi. Los entregaremos aquí, in situ, en directo. Eta iritsi da momentua! Konpartsak prest al zaudete? Ez. Nik ustango nuke ez, Konpartsak prest? Bueno, zer hobeto. Iritsi da ni Xildo eta zuei guztioi protagonismoa luzatzeko momentua. Urduritasun albo batera utzi eta gozatzekoa.
Ilunbe, dantzaleko erraldoi bihurtuko dugu eta kolore, erritmo, musika eta dantzaz betetzen hasiko zarete jarraian. Horretarako ezinbesteko izango da zuen guztion laguntza. 26 konpartsa zaudete aurtengo inauterietan eta ia guztiak hemen bilduta zaudete. Tenemos una nueva comparsa Alegría Venezolana que hoy no está aquí, pero que sí participará en los 2 días del desfile. Y son muchos y muy variados los temas, como siempre: El sueño de Gaudí, Un roto para un descosido, Támesis Palas. Pero lo mejor es que empiece el espectáculo. Eta horretarako, ja prest dugu gure lehenengo konpartsa hondietako bat 254 pertsonekin gaitzat mai jolasak, zuek guztiokin txalo bero bat, Bóveda! Ready for it? Are you ready for it? Green car, I'm hot, my book and book is out. Spotlight, night bar, I'm star. Green car, I'm top, I'm twerking on the runway. I am a green car, you wanna be the queen car? I'm a queen car, I'm a queen car, I'm a queen car, I'm a queen car. Check that photo. I'm a queen car, I'm a queen car, I'm a queen car, I'm a queen car. Game over. Fuerte ese aplauso para los juegos de mesa de Bóveda. Una de las comparsas grandes de este carnaval donostiarra. Y dejamos atrás los juegos de mesa y nos vamos a por la fiesta de colores. Fiesta de colores que nos trae la comparsa que el año pasado quedó tercero
entre las comparsas medianas. Itan ganó también el tercer premio de las carrozas de las comparsas medianas. Esan bezala, koloren festa, fiesta de colores, zuek guztiokin, Carmelo Txiki! Britney, bitch. Bueno, iunbe hankaz gora jarri dut hemen Carmelo Txikikoen koloren festa honek. Ai, eta koloren festa batetik Carmelo Txikikoak agurtu. Ez aztu zuen argitxoak, Argitxoak azten dituzu hor. Bazpare ez ezagun istrupurik izan. Eta aurrera jarraitzen dugu. Koloren festatzean utzi eta baserriragoa ziazkoan konpartxa txikietan hirugarren saria eskuratu zuen, y con el tema de Cotillón en la granja itxengo dugu agortu itzaten mesedez. Badakigu urte berezia dela zuentzako ere, baina jarraitu behar dugu eta horretarako behar dugu. Gero izango dituzu egunak, tendréis días para saludar, tenemos un pequeño detalle, pero hay que hacerlo rapidico, por favor. Aurrera egin behar dugula, oparitza guzti, odeientzat txalo bero bat, Carmelo Txikikoen ordezkariak,
Y como decía, vamos a por el cotillón en la granja con todos vosotros y vosotras. Toxic. Txalo beroa Toxikeko kidentzat. Hankaz gora, habéis puesto patas arriba, Yumbe, con la potra salvaje besteak beste. Animaliz bete dute oraingoan Ilumbeko eszenatoki hau. Y vamos a ir ya. Tienen creo que algún detallico para el Dios Momo 2025 y su séquito. Hortxe oparitxo eta guzti, odei eta bere sekitoaren segizioarentzako. Y vamos saludando, hemos empezado la noche bailando al son de los juegos de mesa. Eta oraingoan, iazkoan, konpartxa txikien karrozetan bigarren saria eskuratutako konpartxaren bilagoaz. Póker gaitzat hartuta, póker como tema. Fuerte aplauso para Aitor Ikastola.
Baby, you're all that I want. When you're lying here in my arms, I'm finding it hard to believe we're in heaven. Txalo bero bat, Aitor Ikastolako, poker, jolasa karta eta pertsona jentzako. Despedimos con ese fuerte aplauso al póker de Aitor Ikastola. Handik atera behar dezue. Eta orain pixkat gozatuko dugu. Y nos vamos a por la tarta de fresa y sus amigos. Hori du gaitzat, ondoren estenatokinetan izango dugun konpartxa txiki bat 28 kiderekin, zuek guztiokin, tarta de fresa y sus amigos, Lezoko estandak!
tienes piquete, mami, yo también. Tú estás buena y yo estoy bueno también. Huele rico y ando con los de 100. Si tú lo quieres, lo tienes que mover. Tú tienes piquete, mami, yo también. Tú estás buena y yo estoy bueno también. Huele rico y ando con los de 100. Si tú lo quieres, lo tienes que mover. Lo tienes que mover. Lo tienes que mover. Lo tienes que mover. Lo tienes que Txalo bero dator, lezoko estandak gaurkoan ekarri digun Marrubi Tarta eta bere lagunen ikuskizunerako. Eta Marrubi Tarta goxo bat astatu ostean, bagoaz Marvelen munduan murgiltzera. Nos vamos a los mundos de Marvel, creo. El año pasado, segundo premio en las carrozas de las comparsas medianas, hortxe agurra, 2008ko Momo Jainko eta bere segizioari. Y vamos con el tema de Black Panther Wakanda Forever. Black Pantherren pertsonaiak eta protagonistak ona ekarrita konpartsa ertainetan zuek guztiokin Odyssey! Lift me up, hold me down, keep me close, safe and sound. They want the truth, they want the glow, they want my soul, they want the word. I keep it real, I keep it bold, who with the smoke, who with the bird, look. Why the hell do I want to play me? Only for us in the place. They want to wind them ways. Tell them forward in the ace. We bang bang embrace now. Early morning, but she get it good from she rise. But put it on so good and make sure shake out she ties. Smile upon her face, but know she pleased with these eyes. Coming around to make them girl roll out them eyes. She's a girl. Yo, we see the hot for you do. Like a rock, you are going to get it top. You keep tough back, send you to America. Where you want protection, Bola Beretta. We'll be right back.
should've known. You know I gotta let it go. And you know I might have loved, set me free, and let me out this misery. Just show me the way in my life again. You can handle me. Said I might have loved, can't you see? Baby, you gotta set me free. I'm out of love. Ese fuerte aplauso para Black Panther Wakanda Forever de Odyssey. Ikuskizuna ekarri digute ona ilunbeko dantzaleku honetara. Eta orain ez dakit gaurkoan lo egiten utziko diguten, baina lo egiten ez uzteko ipuinen bilagoaz. Vamos a por los cuentos para no dormir. Hortxe agurtzen ditugu Odisseiko kideak eta esan bezala urrengo konpartsari ongi etorria emango diogu. Iazkoan 2024ean konpartsa txikien artean karrozetan 3. saria eskuratuta nos traen los cuentos para no dormir. A ver quién no duerme hoy. Fuertes aplausos para Lagun Artea.
Ipuñentzako, fuertes aplauso. Para los cuentos para no dormir de Lagun Artea. Eta ondo dakizuen bezala, gaur hemen datozen egunotan Donostiako kaleetan zehar eskiniko duzuenaren lagin txiki bat besterik ez da badakizuen Donostiako konpartsen lehiaketa 2 egunetan ospatzen dela, larun bat eta igande arratsaldean eta Donostiako erdialdeko kaleetan barna ohiko ibilbidea izango du aurtengoan ere. Epaimai bat izango dugu kultura eta arte eszenikoetan aditua dena eta onaxeko kontuak izango dituzte puntuatzerako orduan kontutan. Originaltasuna, musika eta gaien arteko erlazioa, dantzen koreografia, animación de la comparsa al público y la respuesta de esta, uniformidad, originalidad, colorido y confección del vestuario y espectacularidad y detalles de la carroza. Eso, el concurso de carnavales que se celebrará el sábado y el domingo a la tarde. Y sigamos con el espectáculo. Basoan murgiltzera goaz, nos vamos a por el bosque encantado. Zuek guztiokin, Fantasy! Muchos años, en el bosque encantado, vivían unos hermosos seres. Entre susurros de hojas y destellos de luz, cada noche se reunían en el centro del bosque, donde cantaban, bailaban y contaban secretos que solo el viento conoce. Acompáñanos a descubrir la magia de estos seres en nuestro bosque encantado. I still hear your voice when you sleep next to me. I still feel your touch in my dream. Forgive me my weakness, but I don't know why. Without you it's hard to survive. 'Cause every time we touch I get this feeling. Every time we kiss I swear I can fly. Can't you feel my heart beat fast? I want this to last. Need you by my side.
Fantasiren baso magikoaren zago esan dezagun. Eta basoan barna bezala jarraituko dugu, zorain zaldi egin amestera goazelako. Eskerrik asko Fantasiko kidei agur esan. Hortxe, 2025-eko Momo Jainko eta 2024-ko Momo Jainko sare agurtzen. Y como bien decía, dejamos atrás el bosque encantado. Gauza guztia jaso ditzaz dela. Ez dezagun gero istripurik izan hemen norbaitek pajarita aztuta utzi du. Gero jasoko dugu. Y vamos allá, con Soñando con Caballos. Iazkoan, konpartxa hundietan hirugarren saria eskuratuta. Zaldiekin amestu dezagun 250 parte hartzaile. Soñando con Caballos, ¿quién es? ¡Fama! Bueno, hace trosta, hace
Zalditeria ekarri diguten Famako kideek. Despedimos con fuerte aplauso a la comparsa Fama, a sus caballos. Eta orain, xakean jokatzeko momentua iritsi da, ha llegado el momento de jugar al ajedrez. Otra de las grandes comparsas de este carnaval donostiarra, de las comparsas grandes, perdón. Iazkoan bigarren saria eskuratu zuten konpartsa handietan eta konpartsa handien karrozetan lehenengo saria. Xakeko mugimendua, azken mugimendua gaitzat hartuta, xake mate, jake mate, zuek guztiokin, Mystic! Xakeko piezak, xakeko
Pertsonaia guztiak hementxe bilduta orain ilunben. Mistikak ekarri ezkigun jantzi eta dantzak. Xakeko azken mugimendu izaten den hori protagonizatu edo horri musika eta dantza jarriz. Y ahora nos vamos a Canarias. La rica salsa canaria se llama mojo picón. 2024ko Donostiako Inauterietako sari nagusia Gran Premio del Carnaval el año pasado. Y nos van a hacer viajar hasta Canarias. ¡Viva Canarias! Soyukatuz, txalo bero bat, Eureka! Eurekak Kanariar uhartetako ukitu hori utzi du gaurkoan hemen ilunbeko dantzaleko erraldo honetan.
Hemos viajado a Canarias a través de los bailes, de los trajes, de la música de Eureka. Euren abaniko horiek jaso ditzatela, porque ahora nos vamos. Lo mismo es un roto que un descosido. Un roto, un descosido da urrengo konpartsak hemen olzaratuko duen gaia. 2024 urtean konpartsa hartainetan lehenengo saria irabazita, eta karrozetan ere konpartsa hartainetan lehenengo saria. Primer premio de las comparsas medianas el año pasado. Despedimos a Eureka y saludamos con el tema Un roto para un descosido. Fuerte aplauso, Chasis. kide goltzaratu duten gaia. Ritmo biziarekin eta gogotsu ikusi ditugu. Eta orain denboran atzera egin eta artelan batean murgilduko gara.
Ahora haremos atrás en el tiempo y nos vamos a sumergir en el arte, en una obra de arte con las meninas reconstruidas. Baina ber, txasiseko agurtzen ditugun, konpartsa ertainetako bat izango dugu hemen jarraian. Txasiseko kideak barrekatu. Vamos ahora con las meninas reconstruidas, una de las comparsas medianas del carnaval donostiarra. Txalo bero batekin jaso dezagun Erriberatarrak! Vaya bozarrón para terminar el espectáculo de las meninas reconstruidas de Erriberatarrak. Txalo bero batekin agurtuko ditugu. Fuerte ese aplauso para despedir a la comparsa de Erriberatarrak. Eta gogoratu, konpartsen ikuskizunetaz gain, beste hainbat ekitaldi ere izango ditugula datozen egunotan Donostiako 2025ko inauteria hauetan. Eta gogoratu biharkoan eguerdiko 12etan botere aldaketa egingo dela Momo Jainko eta Donostiako alkate jaunaren artean konstituzioen parantzan bertan. Baina horren aurretik urteroko ohitura den legez Momo Jainko eta segizioari goiztiriak abestuko dizkiegu.
Y recordar que también mañana, aparte de vuestro espectáculo, las comparsas históricas animarán las calles de la parte vieja donostiarra. Mañana por la tarde y el domingo por la mañana, gallos de la Sociedad Gaztedi, percebes de la Unión Artesana y la comparsa de jardineros de Eskolabaina. Jarrai dezagun gaurko ikuskizun ederronekin gozatzen. Eta oraingoan Katalunia aldera goaz, Gaudiren ametsaren bila. Iazkoan konpartsa hundietan, karrozetan bigarren saria eskuratuta. Vamos a por el sueño de Gaudí de La Salle. Dime qué es lo que puedo hacer, cómo que puedo tener. Hortxe, bezen erritmoarekin. Con esa canción de OT2, que fue Eurovisión. Despedimos a la comparsa La Salle y su sueño de Gaudí. Eta urratxez urrats, urrengorako bidea egiten goaz. Bagoaz ja erdibidea ere gainditu dugu. Eta oraintxe La Salleko jagur esaten digun bitartean. Bagoaz Savage World. Mundu basatearen bila.
Savage War da hurrengo konpartsak eszenatoki gainean jarriko duen gaia con Savage War, otra de las comparsas grandes con 120 participantes. Fuerte el aplauso para Coco Dance. There is really no time for all and small. Fuertes aplauso para el mundo salvaje de Coco Dance. Hortxe beti ikuskizuna amaitzeak eta ondo atera izanak ematen duen poz eta ilusio horrekin. Coco Danceko kideak agurtzen ditugu. Eta orain Ego Amerika aldera egin behar dugu bidai. Ahora vamos a viajar a Sudamérica, que el año pasado consiguieron el primer premio entre las comparsas pequeñas con el tema Puglay o Pugyay. No sé si lo habré pronunciado bien, ya me dirán. Pero fuertes aplausos para mi nuevo Potosí.
Fuerte ese aplauso para mi nuevo Potosí. Puxiai, el tema que han escogido para los Carnavales Donostiarras 2025, que nos traen los ritmos bolivianos. Txalo bero batekin agortuko ditugu mi nuevo Potosiko kideak. Eta orain poztasun zertzeladak emango ditugu. Hortxe agurtzen 2025ko Momo Jainko eta segizioa. Baina agurtzen joan behar dugu, festarekin jarraitu behar dugula. Eta esan bezala, bagoaz poztasun zertzeladekin. Vamos, con las pinceladas de alegría. Otra de las comparsas grandes de este carnaval donostiarra, mesedez. Vamos a intentar dar ese besamanos, digamos, con un poquito más de ritmo. Aurrera jarraitu behar dugula, beraz. Recibamos con fuerte aplauso Txalo bero bat, pinceladas de alegría gaitzat hartuta, zuek guztiokin, alegría de alza!
hortxe bai. Alegria de Alzako kideak. Artelan ez bete dute, artez bete dute. Iunbe Goltzau. Las pinceladas de alegría que nos han traído desde la alegría de Alza. Gozatu ezazue egun hauekin eta datozen inauteri hauekin. Eta orain, iazko umorearen sari nagusia irabazi zuen konpartsa agurtzeko momentua iritsi da. A todo centrifugado. Esango nuke bada, seguraski izango dala nola baiteko garbigaioan bueltaka ibiltzea edo. A todo centrifugado, Gran Premio del Humor del Carnaval Donostiarra de 2024. Azkar batean mesedez. Urrengoak agurtu behar ditugula, gure konpartsa txikietako bat. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. A todo centrifugado gaitzat, saiatu mesedez agurroiek azkar egiten. Txalo bero bat, fuertes aplauso a todo centrifugado, Furious!
Furiuseko kideek txalo bero dator Furiuseko mimosin eta gainontzeko kidentzako ez daztu garbigaioa bazpare, ez da ontzia ere. Hemos puesto la lavadora hoy a la noche aquí en Iyumbe. Luego me dejáis, tengo ropa sucia y tengo os la traigo luego, Furiuseko kideak ato zentrifugado gaiarekin badoaz y nos vamos ahora al mar, a por la fantasía marina. Konpainia ertainetako bat dugu hau, konpartxa ertainetako bat barkatu. Y con el tema de fantasía marina recibamos con fuerte aplauso a Salai.
Itxasoko fantasia horrentzako. Fuertes aplausos para la fantasía marina de Salai. Y recordar también que hoy toca, es importante. Venga, mesedez, aupa zuek. Gozatu ederraia, nervioak askatuta. Sigamos adelante. Recordamos que algunas de las comparsas llevaréis vuestros ritmos, vuestra música, vuestros bailes, vuestros trajes a vuestros respectivos barrios. Y recordar que el espectáculo de hoy parecido podréis disfrutarlo el lunes por la tarde en el escenario de la Plaza Cataluña a partir de las 7. Eta urteroko gixan Sardinaren erretzea asteartean egingo dugu eta segizio ikusgarria lagunduela Alderdi Ederren egingo da Sardinaren erretze hori. Eta bagoa, zaiba! Azkeneko blokearen bila, azkeneko konpartsa gelditzen dira eta orain jauregia bisitatzera goaz. Vamos a por el palacio. Konpartsa hundietako bat, gaitzat, Tamesis Palaz, zuekin Tamesis!
Bueno, pole dance eta guzti, con pole dance y todo nos ha llegado este palacio de Támesis Palace. Txalo bero batekin agurtuko ditugu. Támesiseko kideak, euren jauregi eta guzti etorri direla onera. Ezaztu argitxoak mesedez. Eta aurrera jarraitzen dugu esan bezala azkeneko txampan murgilduta dagoeneko. Eta orain Mexiko aldera goaz. Nos vamos a México, handeili carajo, txalo bero bat. Támesiseko kidentzako mesedez. Fuertes aplausos para la comparsa Támesis y nos vamos ahora a México. Es el tema elegido por la siguiente comparsa mediana en llenar este escenario de Ilunbe, mesedez, bagoaz agurtzen, hurrengo y paso emateko. Vamos despidiéndonos, el besamanos habitual, los nervios que se sueltan. Esan bezala, México nagoaz, nos vamos a México, ándele carajo, gurea!
canta históricoak. Ai, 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 mi amor. Ai, mismo de mi corazón. Txalo bero bat! Gurea konpartxarentzako Mexikoko doinu eta dantzak eta jantziak hemen ekarrita. Eta orain, ai... Las flechas de Cupido. Las flechas de Cupido orain. Vamos con el legado de Cupido, es el tema que ha elegido la siguiente comparsa mediana. Ya inmersos en la traca final. El legado de Cupido, gaitzat hartuta, zuek guztiokin orain. Gureakoak doazen bitartean, fuertes aplausos, el legado de Cupido para Titanes. de Titanes. Vaya temazos, casi estaba a punto ahí de ponerme en medio a bailar corazón latino.
el giro y patada de Bisbal. Txalo bero bat hortxe, Titanes konpartxarentzat. Eta bagoaz jarraian 2024ean Donosteko inauterietan konpartxa handietan lehenengo saria irabazi eta konpartxa handien karrozetan 3. saria eskuratu zuen konpartxaren bila. Tercer premio en las carrozas de las comparsas grandes el año pasado y primer premio en las comparsas grandes. Despidiendo a Titanes, ahora recibamos con fuerte aplauso el show de Bob Mackie. Gaitzat hartuta zuek guztiokin Intxaur Txiki! Bob Mackiren showarentzat, fuertes aplausos para Intxaur Txiki, el show de Bob Mackie. Hortxe orain jaso hauzak bildu,
Eta azken aurreneko konpartxaren bilagoaz. Zaiba, hau bukatzen ari dela ya da. Tita batean pasazaigu beste den gaua. Y vamos a por la penúltima comparsa de la noche. Ay, qué nervios. Mabel, Odei barkatu, pero ahora os toca, Mira, está de pie. Ya podrás bailar, ya. Bien. Iazkoan, konpartxa ertainetan bigarren saria. Eta karrozetan ere konpartxa ertainetan bigarren saria eskuratuta. El ritual vudú. No me hagáis vudú, que toque volver. Ritual vudú gaiarekin agurtu itzagun Intxaurtxikoko kideak ere. Eta txalo bero batekin. Ritual vudú Showtime!
2024ko Momo Jainkosa eta guzti, hankaz gora eta unkituta utzi dituzte. El espectáculo de Showtime con su ritual vudú. Emocionada y todo, Mabel. Txalo bero bat, Showtimeko kideek eta bueno. Iritsi dela gaueko azkeneko konpartxari ongi etorria emateko momentua. Mesedez, Showtimekoak bixi. Ya sé que es un momento de emoción, soltar adrenalina, soltar los nervios, pero tenemos que terminar. Eta guztiok behar duten aurkezpen egin behar dugu eta iazkoan, konpartxa txikietan bigarren saria, konpartxa txikien karrozetan lehenengo saria. Eta Asia gaitzat hartuta, vamos a por la última comparsa de la noche. Azken konpartxa Asia gaiarekin, Santa Bárbara! Gaur gaueko konpartsen aurkezpen ekitaldi honetako azkeneko konpartsa izan dugu. Ez aztu, abaniko bat dakazu hor, azpare. Que si no, txalo beroa Santa Barbarako kidentzako. Ai, eta listo. Konpartsa guztiek egin duzu duzuen lana, aurkeztu duzuen
aurtengo inautaritarako aukeratutako gaia eta zein ikuskizun ederra eskaini diguzuen Ilunpe mesedez. Txalotu ditzagun Donostiko konpartxak ikuskizun ederra aparitu diguzulako. Fuerte ese aplauso para las comparsas del Carnaval Donostiarra. Baina ez dugu aztu behar, oraindik ere sari bat dugula banatzeko, inauterietako jantzien diseinuen 6. saria. Epaimaikideak, miembros del jurado, por favor, os toca deliberar, darle vueltas, 3 sari banatzeke, beraz, ahora os toca el marrón. Podéis ir a deliberar tranquilamente, eta hau jarraituko dugu, epaimaikideak doazen bitartean. A ver, Ilunbe, los que lleváis años viniendo, ¿no echáis nada de menos? Se tocatzen da. Me he desabrochado hasta la americana y todo, ¿eh? Que si no, mal vamos. Bueno, Tsunamia! Tsunamia egiteko momentua iritsi da Ilunbe. Odei zure laguntza behar dut, Vale, venga. Entzun dadila, oiua, a ver, entzun behar da. Venga, ez da entzuten, aruntza jungo gara, nere eskubira, ozenago, bat, bi, guazen! Venga, Flori! Venga, Ilunpe, guazen! Bueno. Vaya tsunami. Segui. Venga. Azkena egin barko dugu, ez da, Odei? Venga, Odei den iristen azkena. Venga, bazen Ilunpe azkena, venga. Eutxi. Y bueno, el jurado ya ha ido a deliberar el premio, entonces, como vamos a proceder en breves a la entrega de los premios, vamos a invitar a todas las comparsas una a una que se acerquen a este escenario. Verás, Ilunpe Txalo Bero batekin, Bóveda, Carmelo Txiki, Toxic, Aitorri Castola, Lezoko Estandak, Odyssey, Lagun Artea, Fantasy, Fama, Mystic, Eureka, Chasis, Herribera Tarrak, La Salle, Coco Dance, Minuo Potosí, Alegría de Alza, Furious, Sarai, Támesis, Gurea, Titanes, Intxaurtxiki, Showtime eta Santa Bárbara. Txalo Bero bat, Donostiako inauterietako konpartxak! Eta konpartxak hemen daudela 2025ko Momo Jaiko eta Segizio mesedez, Txalo Bero erantzeko ere, Odei San Buenaventura Gabarain, eta Eirik Navarro Carrasco, Naia Leonet Zuloaga eta Jon Asensio Telletxea. Bueno,
Ay, que no vemos todavía el jurado. Dantza, ez, igual, no? Itxingo dugu, ez? Zer? Gogoarekin gehiuntza dantzatzeko? ¿Tenéis ganas de seguir bailando? Ba, hemen zuekin, 2025ko Momo Jainkoa eta Donostiko konpartsak, everybody, yeah, back your body, and I'm ready. Orain, bagoaz posizioak hartzen, recuperamos las posiciones, por favor. A ver, kontuz. Zuek hemen, bai, nerekin mesedez, odei eta segizioa. Vale, jarri zaitezte hemen atzean, mikroaren atzean, eta epaimaikideak, okerez bana hoia da hemendik handabiltza. Parece ser que el jurado ya tiene su veredicto, así que vamos a recibirles en este escenario con ese fuerte aplauso que no lo habrán tenido nada fácil. A Johnny Sausti, concejal de fiestas del Ayuntamiento de San Sebastián, Nuria Vegas, gerente del Centro Comercial Garbera, Nerea Rodríguez, gerente de San Sebastián Shops, Laura Chamorro, directora de San Sebastián Moda Festival, y Gemma González, promotora cultural. Fuerte ese aplauso para el jurado del sexto premio al diseño carnavalero. Ya. Lehenengo urtean le pillamos de novato el examen sorpresa, baina ja ikasita dator.
Epaimaiaren lehendakariari Jon Insaustiri mesedez pare bat galdera. Gabon, bai, mikroa zurea da. Gabon guztioi. Bueno, nik argi esan behar dizuet, gainontzeko epaimaikideen izenian, gu flipatua gaudela. Bueno, flipatua gaudela, egia da, osea, sekulako nivela dago, urtetik urtera hemen, baina hitz batekin laburtu behar balin badegu gaurko gaua, hori da brillantea izan da, osea, argi eta garbi. Baina, eskerrik asko. Baina, bueno, guk hemen gaur, mezu bikoitza eman behar dugu, mezu doblea, eta horrekin pista bat botatzen dedia. Baina, bueno, mezu bikoitza eta lehenengoa da, eskerrak emateko. Baina eskerrak emateko hemen zaudeten 25 konparsa guztiei. Zuen atzean dago, kriston orduak sartzea, lana, zuen jantziak jostea, koreografiak, ikuskizun guztia, eta hori da gaur hemen txalotu behar duguna. Beraz, eskerrik asko, guztioi bihautzu behatzetik. Eta bigarrena, baita eskerrak ematea da, baina kasu honetan, ona, urtetik urtera etortzen zareten guztioi, ze asko da hemendik aruntza botatzen dana, baino asko da hortik onuntza ere botatzen dena. Asko da konparsek ere jasotzen dutena, eta publiko fidel honi ere eskerrak ematea tokatzen da. Hoi bai. Eta ja maitzeko, ze lata gehiago ez dizuet emango. Eskerrik asko, Jon. Azkeneko mezu bat. Bai, zurea da mikroa, así que lasai. Eta isilduko naiz. Miniona naiz eta asko hitzaitez gaina. Ez aztu, dantzatzen duen herria ez dala inoiz hiltzen. Gora bihotzak eta bi batzuek. Eskerrik asko, Jon, txalo bero bat, beraz, hasiko gara, inauteritako jantzien diseinuko 6. sari banaketa ekitaldiarekin, eta 3. saria banatzenekin hasi behar dugu 1000 euroko balea, sobrea irekitzen Genma González kultura promotorea, eta txekea emateko Nerea Rodríguez, San Sebastián Shouseko kudeatzailea ditugu. Que se oiga bien, Gemma, que se oiga. Alegría de alza. ¡Alegría de alza, que grabando! Nos colocamos alegría de alza. Mesedez, geratu hemen, que hay que seguir luego para la foto de familia. Zorionak. Eta bigarren saria emateko, por favor. Con el sobre tenemos a Laura Chamorro, directora de San Sebastián Moda Festival, y con el cheque a Jon Insausti, concejal de fiestas. Me callo. Bigarren saria, Eureka. Eureka, que la foto bigarren saria. Donostiako inauterietako jantzien diseinuen orden ditu mesedez, mila esker, zorionak, Eureka, eta lehenengo saria emateko mesedez, Odei San Buenaventura Gabarain, 2025ko Momo Jainkoa eta Nuria Vegas Garbera Merkatalguneko kudeatzailea, laguntzaile eta guzti. Asko pixatzen du honek, Ahí va. Bi daude. Exaequo, como los Goya. Es que qué nivel tenemos, como los Goya. Es que... Ahí va. ¡Fama! ¡Fama! Donostiako inauterietako jantzien
eta orain, familia argazkia hiru sadirudunak, segizioa eta epaimaikideak mesedez. Itxoin, argazkia. Foto de familia, txalotu izagun hortxe dituzuen. 2025 honetako Donostiako inauterietako jantzien diseinuko 6. sariko 3 txapeldunak. Alegria de Alza, Eureka, Fama eta Intxaur Txiki, txalo dero bat. Ilunbe, hause izan dugu guztia. Ederra izan da gaurkoa beste behin, jonek esan bezala brillantea izan da. Bikaina, datozen egunetan inauteriekin gozatu. Donostiako kaleak humorez, kolorez, alaitasunez eta ritmoz beteta. Zorionak guztioi, Momo Jainkoak gozatu.